Gamazter sortu zen, orain dela 30 urte, nire aitak sortu zuen, 1980ean. Hasieratik oso enpresa internazionala izan gara. Beti eduki dugu buruan internazionalizazio esfortzu hori handia izan behar zela, enpresa globala izateko. Egiten duguna dira esku erremintak, industriak erabiltzeko, industria oso exigenteak, benetan kalitatea eta seguridadea behar duten enpresentzat, eta gaur egun saltzen dugu mundu osoan, 150 herrialde ingurutan, eta omen gara estatu osotik lurralde gehienetara esportatzen duen enpresa industriala. Gaur egun mundu osoan 120 inguru izango gara, Espainiar estatuan 80 inguru, eta hemen Gasteizen 81 pertsona gara. Gaur egun 16 edo 17 izango gara, ni hemen enpresan lanean hasi nintzenean 87an 2 bakarrik ginen, nire aita eta ni, baina Euskal Herria orokorrean eta gehien bat Araba asko aldatu da azken 20 urteetan, eta euskaldiztunik ez izatetik pasatu gara 16-17 euskaldiztunak izatera, aurrerapen handia egon da. Guretzat funtsezkoa da, jakina horren beste herrialdetan bezeroak izan da, ingelesa eta frantsesa guztiz beharrezkoak ditugu, eta alde heinean baita beste hizkuntza batzuk ere bai, gehien bat alemana eta baita arabea ere bai, eta aldeen heinean, gero eta hizkuntza gehiago. Hizkuntza garrantzitsua dira, bezeroengan konfiantza sortzeko, bereiekin komunikazioa hobea izateko, eta gero hizkuntza ezagutzataz aparte, komenigarri izaten dena da ere izatea bikulturala den jendea. Hau da, gure kulturan eta beste kultura batzutan ondo moldatzen den jendea izatea. Askotan, zuri esaten dizutena, naiz eta agian gramatikoki ulertu, benetan informazio hori nolabait dekodifikatu egin behar da. Eta horretarako bikulturaltasuna da oso garrantzitsu. Horregaitik, gu saiatzen gara, edo etorkinak diren pertsonak, edo etorkinak diren pertsonen seme-alabak gure enpresara lanera ekartzen, pertsona horiek kontratatzen, horiek laguntzen digutelako kanpoko enpresekin dugun komunikazioa askoz hobeto kudeatzen, eta baita bezeroarengan konfiantza hori sortzen. Horregatik dira guretzat hizkuntzak hain garrantzitsuak. Eta gero, gainera, naiz eta pertsona bat bikulturala izan, esate baterako euskaldun arabiarra, pertsona horrek gero beste sentsibilitate bat du baita beste kultura batekin komunikatzerakoan. Naiz eta japoniarrak izan, edo rusoak, edo dena den, beste sentsibilitate bat daukate perspektiba handiagoarekin komunikatzeko gai izateko. Handia, normaltasun osoz erabiltzen dugu, euskaldiztunen artean, aukera dugun bakoitzean, beti euskaraz moldatzen gara, eta azken urte hauetan ere nabaritu duguna da, bai bezero eta bai hornitzaileen artetik joera handiagoa dagoela aldeen heinean euskara erabiltzera. Orain dela gutxi hasi dugu proiektu berri bat ITP-rekin, ITP izatez gaur egun multinazionala da, baina gure kontaktuak bertan euskaliztunak dira, eta bereiekin proiektu garrantzitsu batean lanean ari gara, eta gure komunikazioa bereiekin bai hitzez eta bai idatziz gehien bat euskaraz egiten ari gara. Gaur egun pertsonen arabera gehien bat, enpresen arabera baino gehiago, egia da, oraindik zoritxarrez ez garela gizarte elebidun bat, eta orduan gehien bat adin batetik gora euskal hiztunen portzentaia txikia dela, eta lantaldeak egiten direnean normalean beti dago euskaraz ondo moldatzen ez den norbait, eta hori arazoa da. Gaur egun, uste dugu etorkizunean errazagoa izango dela euskara gehiago bultzatzea eta erabiltzea landarloan, baina gu bintzat gure enpresan
eta baita enpresatik kanpora, euskal hiztunak aurkitzen ditugunean, beste arazorik ez badago, saiatzen gara harreman hori beti euskaraz izaten. Nik esango nuen baldintzatzen duela, baina agian hoberako. Egia da, zailagoa dela Gasteizen, Ataunen baino esate baterako, talde guztiz euskaldun bat lortzea. Baina bestalde, Gasteizen euskarak badu erakargarritasun bat enpresen artean, agian Gipuzkoan izan ez dezakena, Gipuzkoan ia denak euskaldunak dira, baina hemen ez, orduan euskaraz lan egiteko aukera eskaintzen duen enpresa uste dut askoz ere erakargarriagoa dela, eta beraz euskara balioagarriagoa dela Gasteizen, agian beste toki batzutan baino. Uste dudana da, gizarte bezala denon artean, eta egin batek gobernuaren aldetik egin behar duguna da, benetan gizarte elebidun bat lortu. Eta benetan denok elebidun garenean, orduan hau dena askoz modu naturalagoan landuko da. Nik ikusten dudan gaurko arazoa da, oraindik ez garela gizarte elebiduna. Eta nahikoa dela, naiz eta talde handi batean gehienak euskal hiztunak izan, norbait euskal hiztuna ez bada, denok zuzenean erderara jotzen dugu. Eta hori konpontzeko modu bakarra da, benetan gizarte elebiduna izatea. Eta beraz, bultzatu behar duguna da, hezkuntza guztiz elebiduna. Eta gaur egun, oraindik ere, naiz eta aurrera pauso itzelak eman diren, badaude hainbat eta hainbat gazte, euskeraz ondo moldatzeko gai ez direnak, eta nik uste horri eman behar zaiola erantzuna. Guk hori oso argi daukagu. Alde batetik, euskara erabiltzeko aukera ematen duten enpresak izango dira erakargarriagoak. Orduan, talentu hobea eta talentu gehiago erakarriko dugu. Eta horrek esan nahi duena da, izango garela enpresa lehiakorragoak. Bere izango gara talentua erakartzeko gaitasun handiagoa izango dugu, eta horren ondorioz izango gara enpresa lehiakorragoak. Eta horrek kulturarekin ez du erlazio zuzenik, baina lehiakortasunarekin eta enpresaren funtsarekin bai. Beraz uste dut oso garrantzitsua izango dela, bai bertako enpresentzat eta baita kanpotik datozen multinazionalentzat ere bai, gure mezu hori izango zen. Eta gainera, benetan sinesten dugu horrela dela. Nik uste dut gero eta gehiago garela hortaz ohartzen garenak, eta azkenean askotan oso binarioak izaten gara, ondo edo gaizki, zero edo bat ilun edo argi, hau azkenean ibilbide badat, eta uste dugu ibilbide horretan norabide zuzenean goazela gizarte bezala, eta etorkizunerako behintzat baikor gara. Abiadura jakina variable bada, eta beste variable bada perseverantzia. Askotan azkarrazten dena gero nekatu egiten da, eta badirudi motivazioa galtzen duela, abiadura baino guretzat garrantzitsuagoa da norabidea etengabe mantentzea, eta aurreko urtean baino hobeto egotea. Hau da, urtez urte pentsatu beharrean, egan pentsatu beharko dugu belaunaldiz belaunaldi.